Baina ez da gura, ez da bielako eta Kristina hauen ikasbidea, ez da bielako bez. Eliskoiak dira, eta nahikoa ondo jakin hoi daroe Kristina hauen ikasbidea. Autartuten dabe, ona dala ikasbide hori urtean behin itandutea. Dana ahaztu ez da baikoien. Zerbait ikasten jarduten, dabenabe badakit, baina nagitasun apurtxo bategaitik edo. Euren jakituri laburra, inoren aurrean erakusteko lotzeagaitik edo, beste holango zioren bategaitik. Dana dala, txartelaren bila, elizgelara joateko euren gorputza astondu egiten jakoe. Alan be, ia, arrandondotar guztiak joaten dira txartelatara. Azabezarren ekandu on horri jarraituaz. Euskaldun garbi guztiak egin behar dabien legez, da joaten ez diran bakartzoak, edo guztiak dira motzak eta adin ilunekoak, edo gaiztakeriaren bat egin, dabie oraintzuta gaiztekeria eginda laster, ez daue gura apaiz nagusiaren aurpegia ikusi. Arto berok, etzan bera, hain argia eta gauzak ikasten, errestasun handikoa be baina, jatorri honekoa eta guraso begiratuen semea zan. Da bekizan, Kristinauak nahi eta nahi ez jakin behar dituan gauza danak, zerbait gehiago goz. Itxasoraterik etzan goiz batean bajoian, bere lagun batzuen atzetik, atoian legez, Elizara, eta ia atean, zarenean, ara nun Josepak, berak, urteten daben Elizatik.